Zergatik etorri zeak gaur, arrasaten hemen gure esku dago ekimenera? Arrazoi ezakit bi ala bat bakarra diren. Herrian sinisten dudalako eta Euskal Herrian sinisten dudalako eta biletako parte sentitzen ezelako. Nik uste dut gaurko eguna benetan impresio puntu bat markatuko duen eguna izango dela. Eta, bueno, gustora eta pozik nator eta ikusten dudanez gainera, jentearen erantzuna ere izugarria izan da. Orduan, oso ondo. Zuk uste duzu honek eragina handia izango dula? Oihartzun handia izango dula? Bai, nik uste dut baietz. Eragina izango dugu herritarrak mugitu indirelako. Gauza bada eskubidea daukagula sinistea edo esatea, eta beste bada eskubide hori eskuetan hartu eta mugitzen hastea. Eta nik uste dut gaur hori gertatzen ari dela, ezta? Herritarrak mugitzen hasi direla. Mila esker. Zerbait.